nik esango nuke dela fikziozko dokumental bat pelikula, azkenean bada dokumentala dokumentu askorekin lan egiten duelako, Mhm. eta dokumentu horiek nolabait badaudelako pelikulan jasota. Azkenean ikusten ditugun egoera eta irudi eta hitz gehienak badaukate oinarri bezala ikerketa hori eta dokumentu horiek. Trama bat baino gehiago, edo historia bat, edo mezu bat, edo diskurso bat baino gehiago. Eta badaude hor, pelikulan sartuta dokumentuak nolabait, baino fikzio bat da, ze azkenean hor aktoreak daude, badago, bueno, ambientazio lana, kristona, osake fikzio hutsa dela esango nuke. Eta elkarrizketa horiek aipatzen zenitunak, badaude orain Tabakaleran ireki den erakusketa batean ikusgai, eta elkarrizketa horiek, niri gustatzen zaidana, material horretatik da baita ere, hor ez dagoela argi, ez? Pertsonaiak, hor ikusten ditugu pertsona batzuk kamerara begira hitz egiten, eta bai hitz egiten dutera pertsonaien lekutik, momentu batzutan, baina gero oso, bueno, nik esango nuke nahiko begibistakoa dela, azaltzen dituztenean, beraien sentipenak prozesuan, kursoen prozesu horretan, oso egiazkoak direla, ez? Bueno, argi neukan hor jokatuko zuela pelikulak, ez? Bi mundu horien artean.